Dagoeneko badakigu perpaus bakunak kombinatu egiten direla perpaus elkartuak lortzeko. Batzuetan maila bereko perpausak elkartzen ditugu. Horretarako juntagailuak erabiltzen ditugu. Beste batzuetan perpaus baten barruan beste perpaus bat txertatu egiten dugu. Horretarako menderagailuak erabiltzen ditugu. Azken kasu horietan txertatutako perpausa mendeko perpausa dela esaten dugu, eta perpaus elkarketa horri menderakuntza deitzen diogu. Ikus dezagun. Txertatutako perpausari mendekoa esaten zaio, eta perpaus nagusiaren osagai bilakatzen da. Menderakuntza menderagailuen bidez gauzatzen da. Menderagailuak ia beti mendeko perpausaren adizkiari eransten zaizkion atzizkiak dira. Menderakuntza errekurtsiboa da, hau da, mendeko perpaus baten barruan beste bat txerta daiteke. Gehienetan, menderagailua mendeko perpausaren amaieran jarri ohi da. Menderakuntzaren barruan 11 multzo bereiz daitezke. Perpaus osagarriak, zehar galderak, helburuzkoak, kausazkoak, baldintzazkoak, erlatibozkoak, denborazkoak, kontzesiboak, moduzkoak, konparaziozkoak eta ondoriozkoak.